Berbalagun egitasmoa da proiektu bat Barakaldon sortu danen bat eragileren artean, Saseguru Euskal Elkartea, AEK Euskaltegia, Odol Euskaltegia, Hizkuntza Eskola eta Udaleko Euskara Saila Euskaldunak saretzeko, euskaraz mintzatu nahi duen jendea elkarrekin egon ahal izateko. Bertan, parte hartu dezake edonork, bai euskara ikasten den pertsona batek, edota euskaraz ondo moldatzen den batek ere. Helburua baita elkar ezagutzea eta elkarrekin aritzea euskaraz, nahi duten ekintza egiteko eta nahi duten tokian elkartuta. Horretarako, mintzataldeak dauzkadu, berbalagun taldeak, jendea elkartzeaz eta saretzeaz aparte, guk hainbat ekintzaren berri ematen diegu, eta proiektuaren barruan ere zenbait jardura burutzen ditugu urtean zehar, jendeak abagune handiagoak eta askoz ere gehiago izan ditzan euskaraz bizi ahal izateko. Eta hori izango litzateke helburu behinena edo nagusia, euskaraz gehiagotan bizi ahal izatea eta herriko euskaldunak ezagutzea. Mintzataldeak dira, berbataldeak dira, espazio batzuk non jendeak elkar ezagutzen duen euskaraz. Eta gelditzen dira, euren aisialdian euskaraz mintzatzeko. Helburua ez da bikain hitz egitea, ez da akatsik gabe egitea edota euskaltzain onenak egingo luken moduan, baizik eta euskaraz berba egitea eta gustura sentitzea. Eta hori izango litzateke beste azpisedetako bat, ezta hemen jendea gustura goten da. Posik sentitzen da. Eta nik uste dut oraingo garaietan hori sekulako aukera dela, ezta, hobeto sentitzeko eta hobeto egoteko, ezta. Jendeak ondo egon nahi du, eta hemen horretarako aukera badago. Ni hasi nintzen euskara ikastetxean, baina A ereduan ikasten nuenez, euskara beste ikasgai bat zen, aste osoan agian 3-4 ordu ematen genituen euskara ikasten, eta jariotasuna eta hitz egitea nahiko zaila zen. Azkenean nire familia gaztelaniaz egiten du denbora osoan, eta ez neukan hitz egiteko aukerarik. Eta gero ez dakit zein urtetan hasi nintzen, trinkoak egiten, nire maila hobetzeko, baina beti gertatzen zitzaidan gauza berdina. Hartzen nuen maila, lortzen nuen jariotasuna edo hitz egiteko erraztasuna, eta gero praktikatzen ez nuenez, galtzen nuen. Orduan zen montaña rusa antzeko zerbait urte askotan zehar. Berbalagun taldeak ezagutu nituen duela 5 urte gutxi gora bera. Egin nuen trinko bat hemengo Done Bikendi Euskaltegian, eta gero jarraitu nuen hizkuntza eskolan. Ez dut ondo gogoratzen, ia Euskaltegian edo hizkuntza eskolan edonon ikus dezakegun kartel horiek parte hartzeko berbalagun taldetan, eta suposatzen dut konturatu nintzela aukera ona izan zitekeen maila hori mantentzeko eta aldi berean ahozko azterketa prestatzeko, eta deitu nion agertzen zen zenbakiari, eta horrela ezagutu nuen Iker, eta gainditu nuen azkenean, lortu nuen EGA maila, hizkuntza eskolako 6. maila, eta gero jarraitu nuen parte hartzen, mantentzeko, zeren Barakaldon nahiko zaila da giro euskalduna aurkitzea. Orduan berbalagun taldeak dira burbuiantzeko eremuak edo lekuak non praktikatu dezakegu, ezagutu dezakegu euskeraz aritzen den jendea. Hainbat irizpide aintzat hartzen saiatzen gara, batetik noiz egin nahi duten, ordutegia, eguna, bestetik maila ere bai, baina egia da talde guztietan saiatzen garela hainbat maila nahazten, referente gehiago egon daitezen. Talde batean guztiak izango badira euskaldun osoak, inork ezingo luke gehiago ikasi edo bai noski gehiago ikasi ahalko luke, baina ez
maila hobetzari begira segurenik, eta alderantziz, maila basukoak izango lira guztiak, egon liteke hor nolabaiteko estankatze bat, ez aurre eta satzera egiteko arrisku bat. Horregatik dana nahasten saiatzen gara, eredu gehiago egon daitezen eta Euskara ikasteko proiektuare prozesua abarkatu bizkortua dadin. Lehenengo urtetan taldeak txandaren arabera handiagoak edo txikiago esan zitekeen, baina orokorrean esperientzia bikaina eta orain berbalagun taldez aparte badaude beste jarduerak. Guraso lagun taldea dauzkagu, familiak euskaraz elkartzeko semaladekin batera, hau da guztiak batera, eta hainbat familia elkarrekin kalean, parketan. Horrez gain badu irakurtzale kluba, bilan behin normalean liburu bat irakurtzen dugu eta gero elkartzen gara horretaz mintzatzeko, eta sorterik baldin badago, daukari baldin badago idazleare ekartzen alegintzen gara. Horrez gain ere ezkerralde mailako mendilagun talde bat daukagu, bilean den joaten dena mendiren batera. Kirola eta natura jarduera ere badago, eta paseatzeko taldeak ere badauzkagu Barakaldon bertan. Izena eman daiteke edozein unetan, irekita dago urte osoan. Orduan hainbat bide daude, euskaltegietan izena eman daiteke, hizkuntza eskolan ere bai, niri zuzenean esan da. Gure blogean sartuta, Facebooken sartuta, hor daude datu guztiak, eta oso erraza da, edo praktikaturen web orrialdean ere izena eman daiteke zuzenean eta nire helduko litzaizkiak datu guztiak. Edo bestela ekintzetan niri galdetuta, niri esan da, nahiko da horrekin. Nik uste dute erronka dela erabilera. Euskaldun asko gaude Barakaldon, kopuru absolutuetan izango gara euskaldun gehien daukan herritako bat Euskal Herri osoan, 1.000 biztanle, gutxi gora bera 5.000 euskaldun, asko gara, baina ohitura falta, eta ez gaude saretuta. Orduan erronkak dira euskaldun horiek saretzea, baina maila guztietan familia euskaldunak saretu behar ditugu, euskaraz mintzuna dutenak saretu behar ditugu, euskara gehiagotan mintzatzen saiatu nahi duten horiek ere batzen saiatu behar dugu, eta uste dut horik direla erronkak, erabilera handiagotzea eta saretzea. Nik uste dut arrazoi asko daudela euskaraz erabiltzeko, batetik izan daiteke kultura falta. Gero beste arrazoietako bat izan daiteke erraztasuna, jende gehiena hobeto moldatzen da gaztelaniaz euskaraz baino. Eta gero beste bat izan daiteke lotxa. Jende askok pentsatzen du euskaraz hitz egin ahal izateko sekulako maila izan behar dela edo akatsik gabe hitz egin behar dela, eta hori ezinezkoa da. Pertsona gara, ez gara makinak, orduan akatsak egingo ditugu hizkuntza guztietan. Eta lotxari begira zer esan, euskara guztiak direla politak, aurreko año mailak esan zuen euskara ikasten ari den pertsona horren euskara dela euskararik ederrena, eta hala da. Eta nik uste dut hemen dagoela beste aldagai bat, da Barakaldarrok harro sentitu behar dugula gure iraganaz eta gure orainaz eta gure etorkizunaz. Eta Barakaldarrok euskalduna gara, Barakaldarron euskara ona da. Dakigun euskara dakigula, daukagun euskara daukagula hori erabili behar dugu. Ederra dalako eta Euskal Herria euskalduntzea lortzen baldin badugu euskaldunduko dalako gaur egun hain euskaldunak ez diren herri esker. Besteak beste Barakaldori esker. Eta horretan gabe, eta nik horretan gaude, eta nik jende animatu dut euskaraz bizitzera egitera gure esku dagolako, eta uste baino beto egiten dugulako, eta euskaraz egiten dugunean hobeto sentitzen garelako.